Hilabete batzuk pasa dira irudi hauek ikusten genituenean, irudi hauek merkatu zaharrekoak dira, bai kale nagusian eta baita ere Bizkaia kalekoak, baina astelehenean inauguratu egingo da herri merkatu berria. Gizartea 2 urte sobretan egon ondoren datorren astean zabalduko ditu ateak Zarauzko merkatu berriak. Herriko merkatu berriari azken ukituak ematen dihardute langileek, izan ere astelehenean inauguratu egingo dute. Herri merkatua eraberritzeko lan sakona egiten hasi ziren duela 2 urte eta badirudi ateak zabaltzeko eguna iritsi dela. 2 urte hauetan merkatuen egitura indartzeaz gain saltoki berrientzako toki berriak jarri dituzte. 14 saltoki finko eta itxi eraiki dituzte bertan. Honen inguruan merkatariek desadostasuna azaldu zuten udalerekiko. Atzerapenarekin dator inaugurazioa, hasiera batean San Pelaioretako irekiko zela esan zuen udalak, gero uztailaren lehen egunetako atzeratu zen eguna, azkenean uztaila amairan irekiko da. Herriko merkatu berria zabaltzen denean, Zarauzko alde zaharrak betidanik izan duen mugimendua berreskuratuko du. Herriguneari bizitasuna emango dio eta inguruko dendek ere eskertuko dute jendea erakartze hori. Honez gain, kale nagusiaren eta lege zaharren enparantzaren arteko lotura izango da, izan ere merkatuaren barrutik igarotzea den pasabide bat egongo da orain ere. Beraz, astelehenean goizeko 9:00 izango dugu aukera merkatu berria ikusteko.